badator gaztiek mitoaroa lau itzurun ondartzen. San Mameskoa eta gero ikuskizuna estaiotik atera behar genuen eta hemen izan behar zuen. Ez Arbizun, ez Donostian, Zumaian. Hondartza oso bat euskaraz. Zutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira, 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 dira. Mitoara lauk zer izango du desberdina? Ezin dut asko kontatu, baina badakizuen mitoaroa ez da kontzertu bat soilik, esperientzia bat da, esperientzia sentsorial bat izango da oraingo honetan. Kaskoak alde batera utziko ditugu eta haratago joango gara. Hondartza bat, 20.000 kub. Zarratu atea eta sira bilaztora meno. Limiterik ez da, alkola eta besta, estasia eta odolberoa. Zer sentitzen da mitoaroaren parte izaten? Egia esan, exigentzi maila handia dugu. Lanordu asko dira. Ez digue, ez da amaiketakoa ematen. Ni lasai neon, guain arte, inautoitan bakarrik itenun lan, baina guain egunero lanean gaude. 11 urte lehenago hasi gara prestaketak egiten, nik ez dakizeo, hau peion ideia izan da. Kenduko duzu maskara? Gure artean geratzen da hau, baina nik nahiago dut anonimatuan geratu. Peion erreakzioen bildur naiz. Moztu. La kamera beti nirekin, ni, bera hemen kamera nirekin. Badoa, ni, beti berdin. Oain ez kontzertuan. Hau ez da peio, hau ez da zetak, hau zerbait gehiago da. Euskara, tradizioa, modernitatea, kultura, dena simbiosinkrasia. Mitoaroa lau. Zetak kontrola. Peio! Argazio zure kanalea! Bai, noski. Mesedez argazioan. Moztu. Bai. Sarrera batzuk ditut kontzerturako. Diba nahi du. Kontzertuak bat. Vale, mi esker. Venga. Bueno, berriro goazen, bai? Hasieratik. Goazen. Hau guztia, bihar 10:00 hasiko da. Aurretik zetaken aldeko apustua egin duzuen ontzat, aurre salmenta esklusiboa. Prezio esklusiboak, 159 euro. Gogoratu, 2027ko ekainaren 26an. Itzurun, mitoaroa lau. Bertan ikusko gara.